Kaixo. Bideo honetan, goi mailako irakaskuntzen antolakuntzari buruz hitz egingo dugu. Tekusiko dugu nola dauden antolatuta estatu mailan eta nola antolatzen diren Euskadi mailan ere. Aldi berean, gonbidatzen zaitugu prestatu dugun bideo zerrenda ikustera eta horrela idearte hobeto ezagutuko duzu. Goi mailako irakaskuntzak nola antolatzen diren ikusteko ministerioaren weborrira joango gara. Eskema honetan ikusten danez, goi mailako irakaskuntzetara pasatu alizateko mugarri badago. Hau da, goi mailako irakaskuntzetan ikasi alizateko batxilergoa lortu behar da edo gradu ertaineko heziketa ziklo bat. Goi mailako irakaskuntzetan lerru nagusi bi aurkituko ditugu. Graduak eta goi mailako heziketa zikloak. Orokorrean hitz eginda, graduek 4 urtetako iraupena dute eta zikloek 2 urtetako iraupena. Graduetan unibertsitatea ez da eskaintza bakarra. Idearteren kasuan, diseinuko graduak eskaintzen ditugu. Era berean, zikloetan ere lanbide ziketa ez da aukera bakarra. Idearten arte plastiko eta diseinuko zikloak eskaintzen ditugu. Goi mailako irakaskuntza guztiak estatuan, MECES deitzen den sailkapen sistema baten bidez arautzen dira. MECES akronimoa, Marco Español de Cualificaciones para la Educación Superior, esan nahi du. MECES sailkapenak 4 maila ditu. MECES bat, goi mailako heziketa zikloentzako, MECES bi, gradu ikasketentzako, MECES iru, masterrak, eta MECES lau, doktorautzak. Eta nola aplikatzen da sailkapena Euskadi mailan? Eskema honetan ikus dezakezue. MECES batean, zikloak ditugu, eta MECES bian, graduak. Laburtuz, goi mailako irakaskuntzetara pasatzeko bigarren hezkuntza gaindituta eduki behar da. Hau da, batxilergoa amaituta edo gradu ertaineko heziketa ziklo bat. Jarraitutako ibilbide akademikoaren arabera, irakaskuntza ezberdinetan sartzeko baldintzak ezberdinak izango dira. Orain badakigu nola antolatzen diren goi mailako irakaskuntzak bai estatu mailan eta baita Euskadin ere. Idearten gradu bat edo ziklo bat ikasi nahi baldin baduzu, sarbide baldintzak ezberdinak izango dira. Sarbide baldintzak zeintzu diren jakiteko, prestatu dugun bideo zerrenda ikustea gomendatzen dizugu.